Hotxe eta Lotx bai esan. Bideo podcast honetan lanbide desberdinen inguruan hitz egingo dugu. Ines! Zuri erraldoiak asko gustatzen zaizkizu, ez da, Xabi? Asko, metatik gainera. Truko bat ondo ateratzeko zenbat aldiz egin behar da. Ez da azkarra. Kontzertu arratsaldez edo gauez. Arratxaldez, meseden. EITB Podcast edo EITB Podcast. EITB Podcast. Oso! Nik astero galdera bat ekartzen dut, hor batek galdera bat egiten dio gure gonbidatuari. Gure kantu bat abestuko dugu, nik musika ekarriko dut. Zenbakitxo maitea, zenbaki kutxuna, nik azalduko dizut, zuk ezin duzuna. Berriz ere hemen elkarri ikusiko dugu urrengo programan. Ondo izan! Aio! Hotxe eta Lotx bai esan.